Egunon, gaur ikusiko duguna izango da lurraren kanpoko dinamika. Lurrazalen etengabeak gertatzen dira da aldaketa horien kausaz lurraren kanpoko dinamika sortuko da. Agente geologiko batzuk eragiten dituzte aldaketa horiek. Izan daiteke itsasoa, ibaiak, urbiziak, lurpeko urak, glaziarrak, haizea, gizakia eta bar. Agente geologiko horien eragile bi dira nagusiak, eguzkiaren energia eta lurraren gravitatea. Eta orain ikusiko ditugu banan-banan eragileak. Eguzki energiak berotu egiten du eta argitu egiten du gure lurraren kanpoaldean. Eta horren ondorioz aldaketak sortzen ditu harrietan, ikusiko dugu moduan. Eta gravitatearen indarrez, adibidez apurtutako harriak beruntz erortzeko joera daukate. Zeintzuk diren kanpoko prozesu geologikoak? Lehenengoa beharrezkoa dena da meteorizatu egin behar dira harriak, gero higatu behar dira, garraiatu, eta azkenean lekuren baten sedimentatu behar dira. Meteorizazioa bi motatakoa izan daiteke, fizikoki apurtu aldira harriak, eta edo erreakzio kimikoen bidez eraldatu aldira. Fizikoen barnean, badauz beste azpimota batzuk, termoklastismo, krioklastismo, haloklastismo eta izaki bidezudenen bidezkoa. Banan ikusiko dugu. Termoklastismoaren kasuan, harri batek baldin baditu mineral desberdinak, kolore desberdinekoak batzuk dilatatuko dira gehiago, besteak baino. Horrek dilatazio eta oskurdurak modu desberdinean gertatzea egiten du, eta azkenean sortzen diren tentsioetik harriak apurtu egiten dira. Hori izango da termoklastismoa, dilatazio eta oskurduratik, gero aldaketan getik. Krioklastismoa. Kasu honetan, ura sartu egiten da harrien zirrikituetatik, eta gero hotzitu egiten denean adibidez gabez, izoztu egiten badira, izotzak tamaino handiago duenez, ur likidoak baino, presioa egiten du alboetarantz, eta azkenean arrakala horiek eragiten gero handiagoak dira eta azkenean harria apurtu egiten da. Hori da krioklastismoa. Haloklastismoa. Argazki bat dago gure kostaldetik hurbil, kostan dago, eta orduan olatuen batez be ekaitza daudenean, olatuen tantaka txipristinen gaitik, tantaka horiek erori egiten dira harrien gainean, zirrikituetan sartu egiten dira, eta itsasoko ur tantaka horiek ura lurrundu eta gero bertan gelditzen den gatzak, presio egiten du arrakal edo porotxo horietan, izotzak egiten zuen moduan krioklastismoan, eta azkenean zulotzoak eta arrakalak eragiten ditu. Hori da haloklastismo, gatzak kristalizatzean sortzen den prozesua. Eta beste meteorizazio eragiten duen beste eragile importante bat izaki bizidunak izaten dira. Adibidez, sustraiak arroken zirrikitotatik sartu egiten badira, sustraiak handitzen diren horrean presio eragingo dute eta azkenean harriak apurtu egiten dute. Eta nola ez, gizakiak meteorizatu egiten du ingurunea etengabe. Meteorizazio kimiko bestelakoa da. Kasu honetan, harria eraldatu egiten da kimikoki. Mineralak aldatu egiten dira. Adibidez, euri-urak daramatzan osagai azidoekin erreakzionatzen duelako. Adibidez, euri azidoen kasuan. Meteorizatuta gero, suposatzen da, harriaren osagaiak sakabanatuta daudela edo ez daudela hasieran besteko indarrez lotuta. Orduan zagertatzen da, edo zein presio eginda, oso errez apurtuko dela harri hori. Meteorizatutako harria higatu egingo dugu. Eta askatu egingo dira harriaren partikulak askeak. Horiek izango dira detrituak.
Eta detritu horiek igatu egiten dira, igatu eta gero garraiatu egiten dira leku batetik bestera eta lekurren baten sedimentatu egiten dira. Garraioa izan daiteke fisiko edo kimiko, hemen ikusten duzu erreka honek, gai batzuk garraiatzen ari da, adibidez, harri hauek izatez jatorriz atzeko mendi horietan zegoen, baina pizkanaka, batez be indarra duenean ibaiak, arrastaka eramango ditu harri hauek itsasorantz. Eta argi dago ur honek ere disolbatuta dituela gatzak, proportzio txikitan ere, eta hori da garraiatzeko beste modu bat, kimikoki disolbatuta. Eta sedimentatu egiten dira azkenean, partikula edo detritu horiek. Adibidez, ibaiak indarra galtzen duenean, lautada batera llegatzean adibidez, materialik astunenak bazterretan izten ditu. Eta hor pilatu egiten dira materialak. Pilaketa horiek gertatu egiten dira geruza horizontaletan. Eta, bueno, orain ikusiko dituguna prozesu geologikoak ikusita gero, eragileak. Lehenago ikusi ditugu agente geologikoak, ura, glaziarrak, haizea eta banderina. Gehienak uraren kin zer ikusia dute. Adibidez ibaiak, uharrak, jariatze urak, ozeano eta itsasoak, lurpeko urak eta glaziarrak, azken finean uraren forma desberdinak dira. Beste eragile bat haizea izango da, batez bebatzen mortuan, eta azkenengoa bizidunak ere eragile geologiko aipagarriak gara. Ibaiak, ubide finko bat daukate, eta etengabe eramaten dute gehiago du gutxiago ura. Zer nolako erlibeak sortzen dire kasu honetan? Tipikoak dira V formako haranak edo haitzarteak. Ibaiak sakondu egiten du, igatu egiten du beruntz, eta segun materialak begunagoak diren edo gogorragoak diren, bailara edo harana, zabalagoa, V formakoa, edo estuagoa haitzarte moduan geldituko da. Hemen, igadura da nagusi. Gertatzen dana, garraiatutako material guztiak azkenean sedimentatu egiten dira, eta horrela sortzen dira meandroak. Meandroaren S formako figurak edo egiten ditu ibaiaren ibilguak, eta gune batzuetan ibaiak ekartzen dituen materialak sedimentatu egingo ditu. Eta besterik, azken finean itsasora ailegatzen denean, ibaiak dakarren material guztiak sedimentatu alditu, batez be itsasoak indarnekorik ez badauka da ibaiak material piloa eramaten badu. Eta horrela sortzen dira deltak, adibidez Ebro ibaiaren delta. Beste eragile bat, uharrak. Kasu honetan, urak badauka ibilbide finko bat, baina beti ez du eramaten ura, batez be euria eta egiten duenean. Bereiztu egiten dira iruzonalde, goi ibilgua, hor urak bildu egiten dira, ustu bidea, badago ubide zehatz bat, non bideratzen duen materiala eta hor guztia, eta deiekzio konoan, non garraiatutako sedimentu guztiak pilatu egiten dituen. Izango da deiekzio konoan. Beste bat, jariatze urak. Kasu honetan euria egiten duenean, ez dago bide finkorik, eta gaina azal osotik doa ura errenkan. Eta sortzen diren formak olakoak dira. Eta lubakiak deitzen dira, olako hildazka bezalakoak agertzen dira. Ura eta ozeano eta itsasoak ere eragile geologiko oso garrantzitsuak dira. Adibidez, igatu egin aldute kostaldea, itsaslabarrak sortuz, eta hemen adibidez dauden harritxoak, bargi dago goitik eroritako zakiak direla, eta sedimentazioa egiten du itsasoak, adibidez material finenak, kostaldean, leku babestuetan pilatu egiten dituenean, hondartzak sortuz. Lurpeko urak, azkenean euria egiten duenean, euri zati bat lur barnera doa. Eta hor, bi gauza asko egin alditu, bat da mineralak, lurreko mineralak disolbagarriak baldin badira uretan,
Bardoan zuloak sortuko dira lor barnean, zeren eta urak disolbatuko ditu material hauek, bai, arrokak. Meteorizazio kimikoa gertatzen dalako bertan. Eta beste leku batzutan aldiz, baldintzak pizka desberdinak direnean, disolbatuta dituen mineral guzti horiek prezipitatu, jalkitu egingo dira eta formak berriak sortuko dira. Kasu honetan, estalaktitak. Hor, sedimentazioa gertatu da. Eta beste forma bat hemen ez dagoena, eta klima aldaketa dela eta atzeraka doazenak, glaziarrak dira. Eta kasu horretan badago leku bat non edurra pilatu egiten den, zirku glaziarra deitzen dena, badago mia, non elur metaketa horiek mugitzen hasten diren izotz ibaiak bezala, bai? Hau dira miak, eta mi horietan barnean edo azpian edo eramaten dituzte berarekin ligatutako material guztiak, eta hauek deitzen dira morrenak. Beste eragile geologiko bat, haizea, batez be uraren eragina txikia denean, hau da, klima lehorretan da garrantzitsua bere eragina, eta sortzen diren formak izaten dira nahiko lehunduta, holan gainazalak lehundu, findu, lijatu egiten ditu, zuloak ere agertu daitezke, errokak biribilduta daude, tipikoak dira ere sorgin haizeak sortzea, bai? Eta horrela hegatu egiten dira bertako materialak. Gero garraiatu egiten dira eta tipikoa da, adibidez Kanariz-Isletan batzutan segun haizean onde jotzen duen, Saharako area bertara alegatzea. Kalima, nik uste dut deitzen dara. Eta gero azkenean, are guzti hori, sortutako sedimentu guzti horiek metatu egiten dira, eta horrela sortzen dira adibidez dunak. Eta azken eragile geologikoa, haizaki bizidunak. Bueno, haizaki bizidun batzuk eraldatu egiten dituzte herriak, azido ahulak sortzen dituzte eta pizkanaka meteorizatu eta higatu egiten dituzte herriak, adibidez likin hauek. Edo gizakiak ere argi dago meteorizazioa eta higadura agente edo eragile importantea dela. Eta bestetik, sedimentazioa ere gerta daiteke adibidez, koralesko uharri edo arretxife hau, bizidunek sortutako sedimentazioz sortu dira. Espero dut palegarri izatea.